Bueno, Cristian, mil esker gurekin egoteagatik. Aipatu dugu, ez? Pasaden astean, bueno, duela gutxi aurkeztu duzue berriro, Gora Iaraldeko Jai Euskaldunak ez dakit dinamika, kanpaina, ez dakit nola definitu, baina bueno, azalduko diguzuzuk zer den zehazki. Bai, mila esker gaur gonbidatzeagatik eta aukera emateagatik kanpaina hau eta dinamika hau biak barne biltzen dituelako hemen azaltzera, azaleran. Hau abiatu zen iaz, esan duzun bezala, 2024ko apirilaren 25ean egin genuen aurkezpen publikoa, eta hau ez da soilik Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluaren dinamika bat, baizik eta udalekin batera landutakoa. Aiara, Artziniaga, Arrankudiaga Soio, Orozko, Laudio eta Urduñako udalek bat egin zuten dinamika honekin. Eta dinamika honen prestaketa ere, bertako euskara teknikariekin batera egin genuen. Mhm. Esan beharra dago, gonbidapena zabaldu zala udal guztiei, gainerako udalerri, bai Arakaldo, Okondo eta Amurriori eman zitzaien aukera hemen parte hartzeko, baina uko egin zioten. Aurten ere aprobetxatzen dugu espazio hau ere, gogorarazteko gure proposamena hortan dagoela, eta gustoko genukela, edo nahiko genukela, bai Amurrioko udalak, bai Okondoko udalak eta Arakaldokoak dinamika honetan parte hartzea. Mhm. Eh? Esan beharra dago, esan dut udal horiek parte hartu zetela dinamikan, Euskara Teknikariekin diseinatu genuen, elkarrekin, eta bai parte hartu zutela Amurrioko jai herrikoien inguruko mugimenduak eta txosnaguak. Mhm. Horiek bai parte hartu zuten eta dinamika aurrera eraman zuten. Dinamikaren muinean dago Urduñako Euskara arloak duela urteak Otso Maioen karietara martxan jarritako dinamika bat. Hori izan zen Ernamuina, eta aprobetxatu nahi dut, hori Matzalen Garzia Eskudero hori eskerrak emateko, ze oso implikatuta egon da hontan, Euskara teknikariari, eta pizkat bera da honen bultzatzaile nagusienetakoa. Hori esan da, lehenengo galdera zen, ea dinamika edo kanpaina zen. Em, gu nahi duguna da, jaien inguruan Euskararen presentzia areagotu eta erabilera areagotu. Orduan horretarako hainbat elementu eta hainbat tresna prestatu genituen, lehen esan bezala elkarlanean, eta Urduñako esperientziatik abiatuta. Orduan badago parte bat kanpaina bat dela, kanpaina batek dituen elementuekin, eta gero badaude beste elementu batzuk Euskararen presentzia bultzatzeko. Bai egitarauan, bai ikusgarritasunean, eta baita egiten diren praktiketan edo esan denez. Mhm. Hori Hori. pizkat argazki orokorretako kokatzeko, gero nebezu mamian joango gara aletzen. Bai, ez dakite esparru bakoitzean zer eskatzen diozuen Hmm, udal hmm. bakoitzari. Bai, bueno, ere esan nahiko nuke hortan sartu baino lehenago, berriro ere falta diren udalei hoiei eskua luzatu nahian, esan dut. Arabako Foru Aldundiak interesa handia agertu zuela, beraientzako aurkezpen bat egin genuen, aparte, eta haiek gero zabaldu egin zuten Arabako herri ezberdinen artean. Eta adibidez, Aguraingo herriak, iaz, udaletxeak, eta jaien inguruan, dinamika bera aurrera eraman zuten, Mhm. guk planteatutako terminoetan. Ere Bizkaiko Foru Aldundian interesatuta agertu dira. Orduan, berriro deialdi hori, falta diren hiru herri horiek bat egin dezaten, eta baita ere gainerako eragileak. Ze dinamika hau, alde batetik, baditu etxeko lan batzuk edo egiteko batzuk udalentzako, baditu elementu batzuk ostalarientzako, eta beste batzuk txosnagunearentzako. Mhm. Hori eskatzen zaio bakoitzari. Bai, udalak kanpaina instituzional bat egiten du. Orduan baditu elementu batzuk, eta kanpaina horri lekuan tokian toki ematen zaio ukitu bat, baina badauka batasun bat, ez? Eskualde mailako ikuspuntu hori daukagulako. Pentsatzen dugulako hemen jaiak egiten ditugula, orain ondo aipatu duzun bezala, Aiarakoak hasten dira, berehala hor daude San Orduña, Josekoak, bueno, gero Orduñakoak etorriko dira, tartean Gardeak, eta soziologia berdina da. Hori jai horietan ibiltzen garenok edo pertsona berdinak izaten gara askotan. Orduan,
batasun bat dauka kanpaina horrek, gora aiaraldeko jai euskaldunak, eta gero herri bakoitzan, ba, gora 8 mai euskaldun, edo gora aiarako jai euskaldunak, eta bar. Iruditeria berdina da, pankarta batzuk egongo dira leku estrategikoetan, ongi etorri jai euskaldunetara, lehenengo berbatik edo lehenengo berba euskaraz, bultzatzen eta gonbidatzen euskara erabiltzera. Importantea da hori pasai linguistiko hori, ba, animatzeko eta erakusteko aldekotasun bat eta sortzeko giro bat non euskara erabiltzea erosoa izan daiteke. Pankartak eta itsasgarriak edo pegatak ere, udalaren simboloarekin eta kanpaina ofizialarekin. Gero, herri batzuetan, edalontziak txosnetan mezu berdinarekin. Baita txosnetako arbelak, zenbait lekutan, tokian toki aldaketak daude, baliabideen arabera edo tokian tokiko ezaugarrien arabera. Eta, ba, txupinazo batzutan ikusi diren pustuki erraldoi horiek, mezu berdinekin, ez? Baita egiten badituzte banerrak edo programa ofizialetan, eta hori txertatzea mezu hori eta kanpaina horren irudia. Udalak ere beste konpromiso bat dauka, da ateratzen duen esku horrietan, ateratzen dituen karteletan, euskaren semaforoa erabiltzea. Mhm. Hau oso garrantzitsua iruditzen zaigu, lehenengo biztaizo baten ematen digulako argazki bat. Ea zenbat programatzen den euskaraz. Eta horrek ere badakar gero, aparte, alde batetik, kontsumo hori nolabait bultzatzeko modu bat izan daiteke, herritarroi ematen digu informazio bat jakiteko zegoazen ikustera eta ze hizkuntzatan, eta zein dira gure aukerak, ekitaldi hortan, euskaldun bezala, eta gero bebai, argazki, lehen aipatutako argazki hori egiten duenez, ere ematen digu aukera hausnartzeko eta ikusteko ea zenbat gauden programatzen euskaraz, eta pausoak emateko aurrera egiteko. Hori da udalari dagokiona. Udalak ere beste eragile batzuengana jo behar du gauza batzuk egiteko. Adibidez, ostalariengana gutun bat dago, adostua, zeinan eskatzen zaizki edo komendioak dira, hobeto esan da, gomendatzen zaizki hainbat neurri, alde batetik tabernako paisaia linguistikoa zaintzeko, bermatzeko edo bultzatzeko lehenengo hitza euskaraz egitea, eta txanda guztietan norbait euskalduna edukitea. Gomendioak dira, diotzut, eta baita ematen zaizkie erramintak, ba, merkatua ezagutzen ez duenak, euskal musika eskura izan dezan debalu. Spotify zerrenda ireki batekin, eta bar. Gero ere, kanpainako elementuak ematen zaizkie ostalari horiek. Eta bizkat, gutun horrekin ere kontzientziazio bat bilatzen da, eta pausuak ematen. Gainera jakinda hori egin dela, herritarrak ere aukeratu dezake. Eta ikus dezake nork erantzuten dion horri positiboki, eta nork ez, adibidez. Beste eragile importantea, oso garrantzitsua da, eta jai herriko hien inguruan ibiltzen dena, eta bultzatzen duena programa propio bat, da txosnagun. Orduan, txosnagunerako, txosnetarako hizkuntza irizpide batzuk proposatzen dira. Hizkuntza irizpide horiek, kasu honetan, udalak baimena ematen duenez, txosna jartzeko, ba, txosnaguneari heldu arazi behar dizkio, eta txosnaguneak bete beharko lituzke. Bakigu, eskualde honetan, txosnagune askok betetzen dutela argita garbi, ez da beharrezkoa. Importantea da, hori mai gainean jartzea, horreri buruz hitz egitea, txosnetan parte hartuko dutenen artean, eta hausnartza, ze batzutan sorpresak ere badaude. Orduan, txosnagureari eskatzen zaio. Ba, alde batetik iruditeria eta euskaraz egotea, espresioak eta bar, horretako nahi duenak eta nahi duten herrietan, segun nola dagoen antolatuta arbel batzuk eskaintzen zaizkie, euskaraz dena jarrita. Eskatzen zaie baita txanda bakoitzean behintzat euskaldun bat egotea. Bermatzea hori, eta lehenengo hitza euskaraz izatea. Beste aholku batzuk, adibidez, zerikusia daukatela adinaekin, zenbat eta gazteago, euskarari eutzi, eta hor praktika hori egin dugu orduinan, ja urteak, txosna daukagulako, txumaiautan, eta euskara eutziz gero, gazteekin, askotan gero
hirugarren edo laugarren hitzean ja aldaketa egiten dute. Orduan, hori ere gomendatzen da. Txosnagunean egiten diren ekitaldietan, esatariak euskaraz aritzea eta umeentzako edo gaztentzako baldin bada, ba nagusiki euskaraz egitea. Hori ere ahaztu zait lehen aipatzea, udalak gainerako elkarteei eskaini edo lagundu behar die esatari euskaldunak izaten ekitaldietarako. Eta argi izaten lehenengo euskaraz izan behar dela, lehentasunez eta gero gazteleraz. Egoera diglosiko bat dagoelako, eta euskaldunok badakigulako erdaraz, ez dugu zertan. Bai, ordena hori izan beharko litzateke. Eta txosnarekin jarraituz, ere eskatzen zaie, jartzen den musikaren 75% euskaraz izatea. Gabiltza bosgora gailuetatik ateratzen dana. Importantea. Euskarazko esposizioa, Euskal Herrian gaude, hizkuntza minorizatua, bertako kultura bultzatzea eta bertako hizkuntza horrek laguntzen du, ba, sortzen eremu bat, non euskaraz lasaitasunez aritu zaitezke eta eros, esan dezagun. Baita ere, eskatzen diogu, ba, programazio propioa baldin badaukate, euskaren semaforoa erabiltzea. Gauza, bera, horrek ekartzen du, badakizu, guk aurreko urteetan azterketa bat egin dugu, eta gero txosten bat egin genuen, erakutsi ba, zein izan den egon den garapena hori programazioan, eta importantea da semafora, ze hor azterketa bat egitera behartzen zaitu. Jakitera ekarri duzun hori, zeizkuntzetan. Hori txosnaguneari dagokionez. Gero badago azkenengo elementu bat dela kanpaina anonimo. Bueno, komentatuko hemen, ja iaz egin zan, orduan ez da kristorako sorpresa izan, ez da sorpresa handia izango, baina egongo dira hainbat itsasgarri, pegata eta afitza edo kartel, mezu zirikatzaileekin, pixka eta hausnarketa bilatzeko, umoretik, mezu ezberdin pila bat ditugu prestatuta, eta horrek ere, ba pixka saltza sortzea nahi du, eta pixkat ere batzutan deseroso sentitzea batzuk, eta pentsarazte. Eta jolas bat moduan planteatzen dugu, baina bai, ba hori, ba kontzientziak astindu eta euskararekin jolastu dezagun pixkat. Eta hori izango litzateke, kanpainak barne biltzen dituen elementu guztia. Eta aurten da, bigarren edizioa, nolabait esatearren, Hori da. ze aurrekoari, bueno, jarraipen ematen diozue, Hm. zein izan da iazko balorazioa? Bueno, iazko balorazioa gazi gozoa izan da. Leku batzutan oso ondo gauzatu zen, beste batzutan arazo gehiago izan ziren, eta esan beharra dago bebai leku batzuetan erresistentziak izan ziren, egon zirela. Eta batzutan espero ez genituen lekuetan, ez? Deseroso sentitzea kanpainaekin, edo ikustea, ez dakit, nolabait interpelazio hori ez zutela gustoko. Gure nahia da aurten eragilei ere deia egitea, iaz pizkat zentratu ginen instituzioetan, ze responsabilitate bat daukate, ardura bat daukate, eta ondo dago orain Euskaraldian egiten den bezala herritarroi eskatzea eta eragilei eta bar, baina pentsatzen genuen haiek ere erresponsabilitate hori daukatela, ardura hori daukatela, eta horregatik egon behar dutela kanpaina horren zentuan, nolabait. Orain bigarren pauso bat eman nahi dugu, posible den herrietan, ze ja jaiak bizi dira ja eta pixkat estu gabiltza. Baina posible den herrietan egingo dugu deialdi bat, egiteko lako argazki kolektibo bat, eta hemendik ere deialdia egiten dugu eragile jaietan parte hartzen duten eragile ezberdinei, bai antolakuntzan dabiltzan denak eta parte hartzen dutenei, jaitaldei eta bar, dinamika honekin bat egitera. Eta horretako gurekin onena, gurekin harremanetan jartzea, infoa bildua jaraldeko euskalgintza.eusera idatzita adibidez, edo telefono sotzegin da, eta emango diegu azalpena, txostena eta hori dena, eta bat egiten duen jende guzti horrekin, eta herritarrekin egin nahi dugu argazki bat jaien aurretik, herri bakoitzen, posible den herrietan, ja diotzut orain ja Bai, martxan aiarako dagoela. berandugoaz, adibidez, baina 8 mailatarako bai nahiko dugu hori egin, erakusteko aldekotasun hori eta babes hori kanpaina honi. Zen nahi duguna da azkenean pausoak eman. Iaz, Berotasun pixka bat ere. hori da, berotasun pizka bat eta sozializatu hau ja gehiago. Eta iaz egon ziren erresistentzia horiek leundu eta gehiago zabaldu. Eta udalak ez badu bat egiten herri batean, saiatuko gara Amurrion gertatu zen bezala,
beste eragile batzuk hartu dezatela testigua eta kanpainaren presentzia bat egon dadin herri horretan, bai, uste du oso positiboa dela. Eta gazi gozoa hori gehien bat hori izan zen, udal guztiek batez egitea, eta gero funtzionamendua hobetzen eta implementazioa hobetzen joan behar dugula argi dago. Bueno, pausuz pausu eta aurten pizka bat hobeto eta jarraituko dugu hau ez da bukatzen gu ala pentsatzen dugu. Bai. Aipatu duzu, ez? Aurten argazkiarena, pausuz pauso betzea, erronka gehiago jarri dizkiozu zuen Ez, buruari, ez, edo? gu momenturen baten aterako dugu beste erramintaren bat jaien inguruan, Mhm. baina ez dakit zehazki noiz izango dan. Eta pixkat jaso dugun esperientzia guztia eta jaso ditugun datu guztiak barne bilduko dituena. Ez? Eta nolabait gida moduko bat ere izan daitekena, pausoak ematen jarraitzeko. Osea, nik uste dut ere, pentsatu behar dana, leku batzutan aldekotasun handia dago, eta gauza asko egiten dira euskararen alde, baina leku guztietan jarraitu behar dugu pausoak ematen. Badakigu beste leku batzuetan aldiz kontrakotasun handia dagoela, eta ez dira pausuak bat ere ematen, gor jarraituko dugu eskua luzatuta eta bultzatzen, baina uste dugu inork ez duela pentsatu behar bertan gozo geratu daitekenik. Eta Mhm. denok daukagu zer egina. Baina era positibo batean enfokatuta. Mhm. Horregatik, kanpaina honek gero izan ditzake urteekin hobekuntzak edo bestelako elementuak, guri gustatuko litzaigukena hori. Ere, hausnarketa hori bultzatzea eta programazioan hori txosnaguneari eskatzen zaion musikaren kuota hori udalari programazioan eskatzea momenturen baten. Hori ere helduko da. Mhm. Eta aipatu duzu, heldu zaretela apur bat berandu aiarako jaietara, baina ez, Euskal Kontseiluak daukan erronka bakarra ez da hori. Ere, ate joka duzue Euskaraldia, ez? Bai, hori da. Esaten duenean, berandu iritsi garela argazkiaren konturako, Mhm. beste guztia aurretik landuta zegoen, eta espero dezagun, iaz bezain ondo, askoz, edo hobeto, gertatzea aiaran, bakigu lehenengo jaia dela, eta beti harrapatzen gaitu denok hor pizkat hotz oraindik, baina ez dugu zalantzarik hor ahalegina egingo dela. Mhm. Em, Barkatu, Euskaraldia. Euskaraldi. Euskaraldiarekin ere hor gabiltza, prestaketa lanetan, dugu bidinamizatzaile lanean em, herri batzordeetan, hainbat pausu ematen, ere ez dakit primizia den, baina podcast bat ere grabatuta dago eta etxe honetan, eta aireratuko da momenturen batean. Eta batez ere egin nahi duguna da deialdia parte hartzea eta izena ematen, horretako webgunean, eta gero ja sortuko dira fizikoki izena emateko egunak. Uste dut, erronka bat dela guztiontzat, guk planteatzen duguna bebai, hemen gure perfila markatuz konpromisoak hartzea importantea dela, eta hemen berriro ere instituzioi eta pertsona publikoei, batez ere, aiaraldeko pertsona publikoei eskatzen digu, bagabiltza sare sozialetan hori eskatzen, konpromiso publikoak hartu ditzatela, eta publiko egin, konpromiso horiek. Eta ere saiatuko gara bultzatzen perfil hori. Baina herritarrei oroa animatzea parte hartzea. Mhm. Eta parte hartzeko edo Euskalgintza Kontseiluari laguntzeko beste bide bat irekiko duzue 8 maiotan, ezta? Irekiko duzue txosna eta Hmm. bueno, nahi duenak egin dezake hortzat, ezta? Hori da. Txosnan txandak egiteko aukera badaude, baita kontsumitzera joateko ere, importantea. Hor bi helburuekin gaude hor, ja urteak daramatzagu hor. Alde batetik eta hor Urduñan dagoen dinamika hortan ere gure alea jarri dugu, eta Urduñako dinamika hori osatu eta eskualde osora zabaltzen ere hor egon gara, ikusgarritasuna izateko gure proiektuak, uste dut gero eta ezagunagoa da, igual ez gu nahi bezain beste, are gehiago euskal zaleak ez direnen artean, baina gure ikusgarritasunarako lagundu du, baita ere gazteekin harreman zuzena izateko, eta lehen komentatzen nizkizun esperientzia horiek izatea eskutik eskura eta finantziazioarako ere bere bizikoa da, oso importantea da guretzako Txumaiako txosna. Mhm. Ordan,
bai bertara joatzea herritarrak eta nahi duena gurekin harremanetan jarri izan da bat egiteko noski. Eta aurretik norbaitek harreman egin nahi badu zuekin, ez dago, nik egun honetan tarte bat daukat, edo Hmm. txanda bat egin dezaket, nora jo dezaket erretik. Hobeto lehen aipatutako emailera idaztea edo edo bestela gure webgunean ere topatuko ditu beste bideak gurekin harremanetan jartzeko. Ederto, Cristian, mil esker bueno, epe motzera, ze badituzue proiektu gehiago epe luzera, baina bueno, epe Bai, motzean dituzuen proiektu hauen berri emategatik, ez dakit zerbait utzi dugun tintontzian, aipatu nahi duzuna? ez, apuntekin etorri naiz, hori zut diozun bezala, proiektu ezberdin askorekin gabiltza dago, baina gaur hontaz hitz egin behar genuen, eta nik uste dut dena argitzeko modua egon dela. Berriro ere berretzi falta diren udaloiei batu daitezela dinamika honetara, oso positiboa da. Kolore guztietako udalak daude, osea, que norbaitek beldurra baldin badauka, kentzeko mesedez hortik, eta eragilei, batez ere, aurten eragilei ere beraien lekua hartu dezatela, eta lagundu, guztiok elkar lagundu diezagun, e, kanpaina hau, dinamika hau, eta baita euskara jaietan presenteago egiteko.